Kaixo, Genialian ikusten duzuen bezala, irakaskuntza eta ikaskuntzarako bi ataza egin ditut, eta lehenengoan ikasleen lan testuingurua adierazi dut komunikazio eta elkarlanerako tresna proposatuz grabatu dudan bideo batean. Bai? Proposatu ditudan tresnak hauek dira. Izango lirateke komunikaziorako emaila eta telegrama, eta aldiz lantaldean aritzeko Drive-a. Hirugarren B atazarako aldiz beste bideo bat grabatu dut, eta hemen azaldu dut ikaskuntza plataforma zein izango litzateken ikasleei eskura non jarri dizkiedan baliabideak. Nire kasuan eziraul.eus webgunea kudeatzen dut, eta horra igo ditut sortu ditudan baliabide guztiak, eta bertan ikasleen eskura jarri ditut. Hau izango litzateke, hirugarren ataza honen laburpen bideoa. Eskerrik asko.